Eguerdion, Euskal Herria eta ongi etorri Txorienera. Gatzoko, pasten ahosapaiko gozotasuna kentzeko, gaur erremedio ekarri dizugu. Gaur potente etorri gara, mutil? Zer? Zeu harina, ez? Tipiko. Euskal Herrikoa ez. Madrildar, ustekin nola deitxo, Madrilgo tripakiak, ero hola Bai, bai, venga. Tripakiak Madrildarrera, alegia dituko diogu. Eta tripakiak, bai, baditu, tartean, baina baditu baita ere muturrak, badauzka behian hanka, badauka txorixua eta dolostia, Asturiasekoa, eta barazki batzuk, saltza pixka bat egiteko. Disimulatzeko. Bai, baina egia esan hau janda gero, Madrien eguen otzaiten du. Eta han nolako, nahi dut esan, nolako gauza beharko dituzte jateko, ez? Nik udan beba ikusi jendea jaten, eh? Hau! Hau ez da itzakia eguraldi xena baizik eta urte osoan ondo sartzen den plater tipiko bat. Baina hori bai, hau da tripakiak, ez da cocido madrileño. Cocidoan hor txitxirioa daude, txitxirioak patri dutzi dizkio. Eta zer ingo du nahiekin? Banik Madrid jutzi, India aldera joango naz, eta txitxirioak ingo ditut tandori erara. Bere zalan espeziatuak, espezia pila batekin, berakatzakin, eta gero, zehose, harinazuk, barazkixa jarri duzun bezala, banik jogur saltza bat ingot. Bikain, oso. Beraz, ondo. Orduan lagunok, hau da, gure gaurko eskaintza, zuek hor zaudete, gu hemen, eta lehen errezeta horrela. Lapiko askarrean, tripakiak, muturrak eta hankak egosiko ditu kipularekin, hiltzearekin, ereinotzarekin, piperminarekin eta baratxuriarekin. Lapiko zabal batean, txorizo eta odolosteak gorritu eta gorde. Bertan, kipula txikitu eta baratxuriarekin bota eta erregozi. Tomatea galdarreztatu, zuritu, hasiak kendu, laukitzotan moztu eta gehitu kipulara. Tripakiak egin da duenean, iragazi eta gorde ura. Tripakiak tomate saltzarekin nahasi, ardo txuria bota, kuminoa bota, piperrautzak bota, eta gero saldarekin nahi dugun puntua eman. 10 minutu egosten utzi eta zerbitzatu. Orduan, lehenengo gozi, lapiko askarra erabiliko dut. Ze bestela, hauek egosteko beharko genituzke, 2-3 ordu. Lapiko askarrean tutua igotzen da momentutik, 45 minutuan egin da izango ditu. Ura badaukator jarrita, orduan, haue tripakiak, haue muturrak, hau hanka. Eta barrura, lapiko askarrea. Bai ingo diguna da hori esan dakoa. Hemen, hau irudi oso tipikoa da. Kipula bat, hiltze batzuk. Hiltze batzuk horre... Hor sartun da. Ez dakirala, zertako sartzen diren hemen, hiltzean hanik hori ez dut ulertu inoiz. Zertako sartzen dira hemen? Gero iragazi bihar baduzu da. Gero, kipula hau, eta nik saltza hori iragazi ingo dut. Orduan, egia da, hiltzen bat hortik eratu aldala haragiarekin, eta orduan ja kontrolauta eta inok ez dio koskik ingo hori. Eta hiltzea denez, hiltzatu egin behar da. Horretik izango da, baina... Horretik izango da. Baitxek igual dingo zen grasi xaitxeko eta hor geratu. Baina ondo geratu da, eta betiko geratu dan kontu bada, eta hainbat errezetetan hori ikusiko du. Egisa da, honek tripakisa garai baten alabearrez jaten ziela, ze baserritxarrak nahi zabien animalixa alik eta geixen aprobetxatzea hiltzen zan momentutik, baina garai modernuak eta heldu zienean, honen prestigioa edo jateko oitxuria asko jetxi izan. Alatabe, jetxi izan da. Konparata, ez dakit, gure gurasuen garaitik, nik uste zuretan nire gurasuak... Gaur egun nik uste dut gutxi hau jaten dela. Nik uste dut gaur egun gutxi hau jaten diela, baina alatabe, azken urtiotan, berakatza, barrura, azken urtiotan, bada goi baiako sukaldarixek eta berreskuratu dabe, eta euren menuetan eta jartzen da bienez, egisa da geixau ikusten diela. Eta, esaten da, datuek 2023 garen urtetik ona, igoa da, 4%, askundia tripakisa jatiana. Konsumo berez, bada gutxinaka badabiela errekuperatzen. Ez da holan askunde oso haundisa, baina, bueno. Baina, bakizu zeratik izan da? Arakinek eta prestatzen da bilako eta prestatuta sartzen dizkizu da. Ziur, jendeak ez duna nahi, hartu, lapiko askarrean hartu, eta hori 45 minutu, eta usten duzu hor, eta astu iten zara. Ez duzula eserri behar, baina honek usai hautatzen du, egostean, eta orduan, eta jendeak... Gero nik bentzatu bai, ez jakintasunetik dala, eta itxausunian, igual ez dagoela merezizuk eta zure bikotien dako, holan, ez dakit, baskaltzeko kapritxo baterako itxeko bizion dako. Inbiosunian, kopurua da, jendeak igual ez da nahi sostuta orduan. Eta arakinek saltzen da saltzan oso goxuak oso ondo prestatutak, eta eroste oso barrazinotxo bat edo,
Bai, berlosuna. Eta horrekin listo. Arraseten itxen da tripak isen lehiaketa, eta ni egon nintzen hor epaimaikide bezala, da egisa da, nibela altu zauela, eta kostau jakula erabakitzea, ze, hori, arategi pila batetan, zeuzen, errezta oso goxuak. Hor, arakinan egiten da, lehiaketa da, arakinena, ez? Arategi ezberdina joan ziren, eta beraien tripakia berzada. Bueno, tomate saltza erabili alduzu, ero tomateak, habe, galdarrestatu ingo ditu. Ura izotzarekin hor daukat, kendu iten dugu bustena ero txortena, gero gurutze txiki bat, eta hoxe, 15-20 segundu, barrura, eta urrotzetara, gero zuritzeko, hasiak kentzeko, eta, tomatea, bakarrik aragia erabiltzeko. Bestela, tomate saltza. Errez aldera, baina, gaur lan askorik ez daukadanez, pixka eta asuntua komplikatu imardu. Hori da. Eta azkenik esatia, errezeta hau, dela, madrildar erara, naiz eta txorixua eta odolostia Asturiasekuak izan, eta horren olan hildua jarraituz, egisa da, Madrileko errezetak eta Madrileko gastronomiak beti kritikak jasotze itxuela edo debatian agertzen dela, ze jendeak esaten dela, hau da, Madrileko tipikoa. Eta etortzen da, gaztelako bat, eta esaten da, hau euria da. Eta etortzen da, Gadizeko bat, eta ez, hau euria da. Zelan hori, hau bokaioa, ogitartekoa, txipiroena. Kalamarrak, zela izango da tipikoa Madrien basa, da, horako gauza pila bat dituzte, da, azkenian hori da, Felipe Bigarrenak zehaztu zabenian Madrid hiriburu bezala, pila bat jende joan zalara bizitzen, Andalusiakoak, Gaztelakoak eta Galiziakoak batez be, eta orduan, euren gastronomia da, Espainiako beste gastronomien ustartze bat. Bai. Era euski, errezeta pila bat, karakolak, gambak berakatzerara, eta horiek ez dituzte, ez dira manzanerezen harrapatzen dituzten txipiroiek eta... Ez da, ipetzaten noen, agian nortik. Tipiko ez, nik Madrid esaten motzut, tripakixak, belarrixa, ez? Bai, gero hori, eltzekaria, Madrildar eltzekaria, ero deitzen dana, hori. Patata bravak, bai. Patata bravak. Baina horako pila bat. David Muñoz. Hori tradizionala ez dakidan. Azken urtietakoa, igual. Baina zuk esan duzu, badauka zentzua, ez? Azkenean, toki guztietako, hori hiriburuetan gertatzen da, normalen izaten da, ez? Azkenean hor batzen da, hainbat lekutako jendia ero herrialdetakoa, eta gero, beraien ostatuak gero irekitzen juten dituz dira, eta batzuk bertan geratzen dira. Esaten da, hori, beti entzun izan da, ez? Madrilen dau, Espainiako arrainik freskuena. Hori gira da. Eta hori da, ordaintzen dabielako. Hori da, dirua dauelako, eta jatetxik ordaintzen dabielako. Ondarrutik, lebatza honenak Madrilera doia, hori beti esan da, zango... Joanik Galiziako bat izan da, entzuten banauen, zure herrialdian, arrainonenan dau da, Madrilen da esate duzu, Hemen baino? Baina esker Galiziakoa daukate behai, Ondarruko lehatzo onak erosiko bai zituzten Galiziarrek ere, onena beraiek, baina Ondarrukoa di onenak. Azkenian, Ondarrukoak onan da. Hortare ditxo. Ondarrukoak, Etarikoa, Ondarribikoa, Pasaiakoa, baita oso ona, oso lagarria. Eta, esan dakoa, txoixua eta odolostia Asturiasetik hartu dituzte, eta Asturiasen badau esteki bat nik enauena ezagutzen, oso berezisa dana, eta daukana izena, Txosko. Txoskoa, eta da, zer dauka bakarrik, bi gauza. Dauzka, txerrian mia eta burualdea. Orduan da, esteki bat, zuk ikusten bazuelan zabalik, nik uste dut ematen dauela, txerrixan burualdian. Nik mia enagixen zaukala. Antza, ez dute zehatzen, zehetu ez da egiten, aragia. Mingaina osori sartzen dela. Eta txerri bakoitzetik, esteki bakarra atatzen dute. Eta tamaina handikoa izango da, baina bakarra atatzen dute, eta hori, ketu taiten dela ero, ez? Ondu eta ketu. Horrek itxen zen, garaibateko hartzaiek, bakeiroak deitzen zienak, honek igoten zien ardixekin eta mendira gora, pasatzen zabienan negudana, eta gero jeitxitzen zen. Orduan, horrein errezeta tradizionala da, honek gainera esaten zabien, konparatan barinelekin, edo beste barnealdeko nekazarixekin, burruka aukitzen zabien, ze honek esaten zabien, bakeiroak, ziela, basatixak, ez zaukaten araurik, antza. Hemen zira, beraien arauak komen zituzten, eta egiten zuten nahi zutena, eta berria, eta gainera, ez zabien inobezen boterea onartzen. Hau da, ez erreginena, ez inobezena, ez alkatena, ez ebez. Gente jatorra, bakeiroak, guai, ondo, bai. Orduan, euren bizitza estiloan, egiten zabien esteki hau tradizionalki mendixan, euren neguak eta pasatzeko.
Eta geisten zienean, ospatzen zabien, jendia emoten, da holako baskari bat itxen zan, eta holaxe. Eta oin erosileike, adierazpen geografikoa babestu dauka 2008-tik, eta Tineokoa da. Da, Tineoko txoskoa. Beraz, ez dakit, igual kotia bimiko. Bai. Ez? Bai. Ez dakit, niko gitartien jango dan, edo kosinatzeko izango dan, zenik ikusi otenian honan zabalik, emoten daue izango da laulako xolomo ez dakit, nik irakurri dudana horren inguruan bakarriakit, ez dut inoiz dastatzeko aukera izan, baina, bai, hor balao, ez, apuntatzen duen zerbait, baita, egin beharrekoa. Bai. Esan, ez, Patri, ingo dana, bitu, kipula txikitu dut, baina aurrena, ingo dana, modu ezberdina daude da biteko. Batzuk egiten dute kipula eta hemen erregozi, eta bertan txorixoa eta gero erregozi eta odolostea, eta gero tomate saltza bota. Nik gero tomate saltza bat ingo duanez, kipula honekin lehenengo ingo dana da hemen erregozi, txorixoa eta odolostea, holako gorritu bat, oli horrek zapore hartuko duenena, eta gero kipula erregoste jarriko dut, eta gero jongo dira tomate horiek zurituta, eta azirik gabe, saltzaren oinarri bezala. Bikain. Goxo. Egisa da, badauzela, esteki pila bat, ez ditugunak ezagutzen, nik azkenengoa probagonaen Kantabrian joan nintzenean olako obia ferrata bat eitzen, eta bikoteakin asteburua pasatzen, atara sustien hor Kantabria eta Asturias mugako hoteltxo baten, Borona. Borona atzo inginun, Lehenbastian? Inginun beroa ogixana, harto ogixana, edo harta txiki ogixana, baina antza Kantabrian eta Asturiasen, Borona da horako odoloste potolo bat, itxen dagoena, odolakin eta beste este batzukin, espezia pila batekin, eta hori jaten da gainera gozaltzeko ondo frigituta esniakin. Edo merixendatzeko esauzkun bertako neskiak bebai, ogitartien eta azukre apurtxo batekin. Eta jendeak kejatzen da, hauek erresumo batuan egiten duten, beraien gozaria, black pudding, eta ez dakiz, eta betu hemen... Betu Kantabrian. Kantabrian. Ni parean daude, itxasua bestaldean daukate. Nik alatabe, nik jan dauen arrautza frigitu eta patata frigituekin, Baina Nikolan nahi dut. Beste era da ez probo, baina bai pila badauz, eta nik besta enauena ezagutzen da Nafarroako betea. Ez da ere, nik, baina gaina, Nafarroakoa, baina da oso lokalizatua, Bai, da, Iruña eta Lizarra inguruan, hortik da, ez? Hori da, horre Iruña da, ondoko udalerritan itxendan gauza bat, eta da, esteki bat zurixa, holan potolua da, eta darama arrautza, arroza, txerri irugiarra, azafraia, bai? Eta hori txendana da, txerrixan estian gorde, egosi, eta normalian jaten da frigituta, tomate saltzakin eta pikillo piperrekin. Berez, errezeta interesgarrixa, txorienen baukau zerrenda luzia. Estekiak tartean dauden bitartean, dana ondo da. Estekia maite ditugu, dena. Gu hortan, baita, txorienen nun da, Zumaian egiten zituzten, estekiak olagarruarekin, eta berdelarekin, ez da zeharraiekin ere, torrizien txorien ere, nahiz. Baitu. Aspaldi izan zen, baina oso gauza interesgarri eta goxua zegoena gaina, baita. Txistorra eran, erolako. Oindala 20 urte 2004an, Nafarroako bete kofradia sortu zabien emakume batzuk, honen estekixa, ezagutzera emoteko, edo? Eta honen historia zabaltzeko. Berez, interesgarrixa, apuntatzen dugu txorien edan noiz baitxe ekartzeko. Bai. Eta segitxon nik, ez dakit, esteki bat olan olagarruana. Puntazo bat, Baina, algak eta bebai bat zeuzkan, eta oso zerbait berezia, baina oso interesgarria, eta benetan, dastatu genuen, eta gozuat, kontua hori da. Estekiak beti izaten die, isa beti, uneko 89an, beti izaten die aragixanak. Baina aldatu, gauzak. Baina hori, nun, hor Ibarran egiten dut, Ibarrako arakina, Josemarik, egiten du Barriola. Barriola egiten du Ibarrako piperrekin, esteki bat. Berdea da. Aragixa eta Ibarrako piperrak edo Ibarrako piperrak. Ez, aragia beba dauka, baina berdea da. Erabili beharrean piperra utza, txistorra horretan. Hori kontau ginen, egisa da. Egiten duena pure bate bezalakoa Ibarrako piperrekin, eta gero hori botatzen dira, berdea da. Kao, nire kuadriakoi sartu inien hori. Nire kuadriakoi zerbait berdeak usten dutenean, hola egin da, zerbait, zeituen, gure etxea,
Arkumea eta jaten duene, arkumean guarnizio normala zein da beti. Aragi jaliak die. Total. Baina letxuga, jate oso. Letxuga eta bai, tipuleta. Bai, gurean ez, patata frigitua. Patata bueno, purea. ez da utxarto, Patata da barazki bakarra, kakotxen artean, jaten dutena beraie. Eta alba da, onduta, olio pixaten den frigituta erola. Bueno, olioa be, barazki bada. Hori da. Bueno, frigitu ditu gure xoixoa eta dolostea, hori nago behiratzen kalkuluak egiten, eta lapikoa nik uste dut mozkeatu behar nahizela. Altu beharko dut, egia da hemen zabalean hobeto ikusten dela, baina gero horkoa inda dagoenean, gehi horkoa, gehi hemengo tomatea. Ingo itxugutan da pare bat. Hori da, eta ez gaude hitz egiten Julenen txiste batean, horkoak, erastunen... Zigor, demora geixegi pasado zuberakin, Benetan ez datotzet, oso jarritzaik gara etxean, guk ikusi, txikiak eta ikusi dituzte danak Hobbiten pelikula guztiak, oso nadia. Baina gertatu zen, gaine, hori benetakoa dira, bai. Bai. Jarraitu ezagur. Berak etzatzen jarraitu kontu, nik hau behitu ingo dana aurreratzen dizuet. Bai. Erregosten dauka kipula, baratxuria txikitu, bertara bota, tomatea zuritu, xarrata moztu, aziak kendu, eta laukitxotan, hemen, tomate saltza. Oso ondo. Tripakixek merezitzako prestigioa irabazi dago edo irabazten dabiz gutxinaka, baina gero dauz gehigarrixak, hau da suplementuak, pastillak eta horrek, dabizela prestigio geixegi irabazten. Bakitzu zein dan medikuek, mediku asko esaten dauena 21. mendeko gaitza? Zein izango da? Estresa. Eta estresa gainera kaltetzen dau, gure gorputza pila bat, inflamatzen da gure mikrobiota, hau da gure sabeleko funtzionamendua, eta horrek uste dozku, txarto, eta horren kontra jendeak hartzen dena da pastillak. Estresan kontra. Estresan kontra pastillak hartzen da, hori da joera? Osa, gehien bat hori da? Bai, eta malez bai. Baina hori, eta hemen aipatu gendu Patri behin, eta gaina demostratuta, zientifikoki demostratuta dagoena, esaten dagoena, estresan kontra oso ondo doa, ariketa fisikoa. Nahi dut esan, mugitzea, natura jun, askatu, atera, zaitezte hor barruan etxetik zaudeten tokitik, hemen Donostin dago pasiatzeko toki zoragarri bat, ibili, gorputza ipixkat, zigitu, eta hori, baina eske gaina zientifikoki demostratuta, balio duela. Berez, gauza gutxi die, baina jendeak ez ditu itzen, gu barne, batzutan beba izauz hor, erruberan, ez dutan bezala sartuta, eta etzara konturatzen, ondo itzen dutzen gauzak, estresa gutxituko dela ez. Azkenean, esaten da hori, kirola egin, erlaxatu, yoga egin, erlaxatu, arnasa hartu, 5 minutu, geratu, mobila utzi, geratu, pentsau, arnasa hartu, da, listo. Maite duzun norbaitekin, hitz egin, ez? Askotan zauz ordu erdi lagun batekin berbaitzen, ama ideitzaotzazu. Edo ze gauza, eta ez dakik, gero sentitzen zara, 15 segunduko bezarkada bat, maite, 15 segundu gutxiendik. Baina da, maite duzun norbaitxe da. Ez, estimuan duzun norbaitxe. Berdi zain, familikoa, bikotea, lagun bati. Ez kegiara, ematen duz bezarkada batzuk? Hola, ez niko adekoak txokoan iten duen jane, ebatzen dietan, eta ematen diola bezarka, 15 segundu ez duzut esaten, baina bai 10 segundu erolan, ebatu eta sentitu bera. Nik entzudot bikotiakin 6 segunduko musua. Osa, ez tala lanpiko bat, 6 segunduko musua. Bakarrik? Bueno, bakarrik. Osa, aldozu musu asko emon. Itxan, azaldu pikoa zer dan, batzuk agian ez dute jakingo, pikoa zer dan. Musua, holan ez. Musua. Mingaina sartu eta... Vale. Pasio. Bai, jakit, a ber, ze bokadillo jandauen lehen, enteratu, ez? Hola, baratxuririk jandauen, ero... Hori da, baina, bueltatuz, gabizen gaira, asko estresak eta asko itxen dauela bebai, elikadurak. Osa, badauz, esan duguna, ariketa, erlazioak, maite duzun jendiakin eta, baina asko itxen dauela elikadurak. Azkenean, mikrobiota edo gure sabela esaten da, dala gure bigarren burmuina, eta hor dauzela pila bat, orduan, zuk ez badauzkatzu estrategiak edo errekurtsoak, zure beldurrak, zure estresa, zure gaitzak, eta pasatzen gatzun hori, konpontzeko edo ataratzeko,
ba, itxeotzu zuzenian tripara joan. Eta askotan horregatxik, ba, disgustua daukatzunean. Edo, bueno, txarto zabizenian pasatzen, jendiai asko, saberera joatan jako, eta ez jako gozia sartzen, edo alderantziz, goze pila bat sartzen jako. Azkenean, hor, aipatu nuen hemen uste, zientzile, nik entzun nolako mediku eta zientzilere batzuk itzeiten, nola elikadurak ze garrantzia daukan gure buruan, ez? Berdin zaite estresa edo danerako. Eta, bueno, demostratuta dago, holan ultraprozesatuak eta jaten dituzten da, jendea, konparatuta ondo jaten dutenekin, arazo gehiago dauzkatela, burukoa, mentalak, gero esan dezagun, ez? Eta elikadura ze garrantzia daukan hor guzti hortan, orduan, eta beti esaten dena, Patri, jaten duguna gara, orduan, bueno, egunero hau jaten baduzu, hori, naiz eta osasuntxua, ona kalidadekua izan, oso ona ez da, baina, bueno, Mikel Arakinan odolostea bat, ez da izan beti izango da hobea, bestea, paketean erosten duguna, baino, argi dau. Hori, argi dau, zigor, gaur gainera, lehen gaiak gabizela erabiltzen, hau da, naiz eta pixutxua izan, xerrixa da, aragixa da, tipula, tomatia, eta lehen gaiak ezagutza itxugunak die. Ez da janaria eskarreko zehose. Muturrau eta tripaki hauek, pintxo deitzen zen behia. Izena zeukan behia horrek, bai, izena zeukan. Horrek, ez dutzupena emoten, nik nahi ez jakitia, Bello hori, nik zenbat aldi du, txerribo daitzen zanean, da, han ize bat, nola, lehen guztina, oi, ze pena, baina gero bestela ez da odolosteak eta txoixo. Vale. Sí. A ver, bai, zein gotzeu. Bueno, barazki jareren batek ikusten Bueno, baina gisa, hemendik, azten bagara holan, bueno, agian ez da landare batzuk ere bizia badukate, eta dana, eta ez du, ez jango. Gizakia beti jan izan du orduan, eta hemen errespetatu ez, barazki jalea direna, oso ondo iruditzen zait, eta hori, danetak jaten dugu gure txean, eta horrekin jarretzen du. Eta barazki jaleak izaten basarie, bigarren errestara geratu, errez eta motzian eingo ditugu txitxire batzuk goran espeziatuak, berez gaur danondako daukagu. Nik hemen, ikusi duzue, tomateei, hau nahi bauzue egiten duzue, ero ez. Zuritu alda, ero ez. Zuritu gabe egiten baduzue, inalduzue gero birrindu, eta iragazi eta holan azalak ero ez dira geratzen. Asiak kendu aldizkiozue, ero ez, nahi izan ez. Eta behi hemen, errezetan baten, hiru Michelin izarretako batek, egiten duena da, hau jartzen du. Tomatearen, holan gainean, saporia... Ez da izan errezeta zan, eta hori jartzen du. Bueno, denbora juten nahi zaigo, Patri, orain dikin bar duguna, honek, oin tutu ego zaigo, 40 minutu, 5 minutu dela mazki horre saltataten, tomate saltza egiten eukingo dugu, eta gero ingo duguna da, boixe, ekusiko, tomate saltza pirrindu ero ez, eta, bueno, banaziko dugu, hemengoarekin, piperraltzerekin, ardoarekin, kuminuarekin, falta den espezie guztiekin. Bikain. Bueno, espezie botatzea falta da bakarrik. Hemen daukat, piperraz goxoa, piperraz mina, eta kuminoa. Gero bestaldetik ja, egosi zaizkidu gure merdozkat, iragazita, muturrak, tripakiak eta hanka, salda hemen erabiliko duena pixkat, eta orduan izango da, hauek, tomatera bota, ja, tomate saltza indaukala, koiaraka txiki bat, piperrauz gozo, piperrauz mina beste koiaraka da txiki bat, eta kumino koiaraka erdi bat. Ze ona? Hau, naziko dugu, eta tripakiak barrura. Eta gero ja, botako dugu, behar duen salda, ikusiko lan. Hor ja, esaten dena, lodi hau, ero txiki hau. Ardoa, astu gabe, ardoa daukagula daita. Lehenko gunean, esan otzun, bueno, lehenko gunean, gaur lehen esan otzut, arrezen egiten zela tripak isen lehiaketa, harakin batek irabazi zauen, edo bigarren garatu zen enazakorratzen, eta kontauzazkun bere trukua, eta da, lehenko gunean zuk erabilizeinuna bat. Zein? Milua. Espezien artean, milua ziak botatzen zen. Bai, holan, puntutxo bat, eta ematen zen, holan, anixatu zaporia. Ardo txuriri bai, botatzen zion? Hori ez izun kontatu. Nasakordaten. Memori xatxa daukat. Eta ez dakit honekin holan kombinatzeko, ardo txuri bat, garagar bat, edo patxara apur bat, izar patxarra,
Bueno, Patri, patxarra beti erabili izan da digestibo. Nola deitzen zaie, digestiboak dira, Bai. ez? Horretako lanpixat jisteko, ero laguntzeko, hau jan ondoren agian, eta ze patxar da hori? Da, izar patxarra, Bai? endaian jaretakoa, eta, bueno, ba, Ipar Euskarri izan, nik uste dut, dauen, eradirik arrakastatxuena, ze zabaldu zaien gero, arrakasta izan ondoren, zabaldu zaien fabrikak, Venezuelan, Mexikon, Argentinan, Kolombian, eta daulako Euskal Jager bat, dauzka 16 landara eta espezial ezberdin, milua tartian. Ensalada bat, alegia. Bai. Intxaur muskatua, milua, eskaia, bueno, espezial desberdinak, eta hartzen da, zuk esan duzun bezala, digestibo bezala. Eta lehen itxen zan olako, bueno, koktelak eta itxeko oso famatua zen. Osa, holan, kombinazioak eta eitxeko, badu liburu bat, 1929koa, Cocktails de Paris liburua, osa, Pariseko koktelak, eta bertako koktelen, 9 kokteletan izar patxarra agertzen da, Bai. Beraz, bueno, basaukan bere pixua, hau Josef Grauk asmatu zauen, endaian, eta antza, heldu jakon, errezeta bat, likor oso on batena Europan asko saltzen zana. Eta berak esan zen, nik sortu bere bertsioa. Hemengoa, bertsioa, eta nahi dut errezeta hori erosi. Baina beste enpresa bat aurreratu jakon, eta orduan gelditu zen, eze barik, eta berak asmatu zauen, bueno, hortik olan zehose antzerakoa izan zeikena, eta azkenean, berak eraman zauen fama dana. Ez dut, nik ezekul ez dut entzun, entzun gabe neukan patxarra hori. Ni, enaiz patxarra, nik esate dutela, bai, olako belar patxar bat, edo janda gero, eta baina eske bat ez zaitu guztet, ez da patxarran ere, eta gure aitzak, bitu, nik nire aitzai aranak, o basaranak jasotzen askota lagundu dio, baina nik gero eitzen zuen da, nik sekula gustatu, bat ere ez. Eta patxarranekin behin esperientzia txar bat izan nuen, da... Bixamona hundixa? Ez, bizkotxo bat egin nuen ez zitzaidan gustatu, eta hortik aurrera jaztu gehiago. Bueno, hemen, ikusi duzue, txorixoa, olostea, barrura, salda pixa bota diot. Hemen dauzkat, induana, behianka, pusketatan zen, ezur da guzti etorri dana, behin egositakoan, aragia kendu diot, eta horko gelatina eta hemen sartu ditut. Orduan hemen daudana, garbia. Uz dezagon hau, 10 minutu hemen plop, irakiten, eta dastatzera gatoz. Kasuela bauka. Zer dizuna gane, gaina, plop hori, Hori da, hau da, batek esaten duen, hau da, musika nire belarrientzat. Hori da bere puntuan dagoela. Bueno, lagunok, esan dakoa, hau, bueno, noizian behin jateko, ez da egunero jateko zerbait, pixutxua da, hilean behin olako zerbait, bueno, kalteriekin horik ez, eta arrautza galdarrestatu bat, ero frijitu bat aldamenean, hor gainean, ondo egon. Ondo joango zen, harina guaiteko. Hemen dituzue gure tripakiak madrildar erara. Orduan, bale. Gero koiera bat, zia holan surrupatzea. Gerturatu, berta, Biteli, torri nire etxera, torri nire aldera. Zeri eman behar diozu? Nik tripaki xai. Ni muturra rapatu. Muturra maite ditut. Gustatzen ezit arrautze estatuta, baina eiten dutenean salto, zukalde guztia kristo inda uste dute, eta nire erraiten dute. Oso goxuak, lehiak eta bat egoten bada. Orkestu gunaz? Bai. Ikuste dut zut. Baina pikante puntutxua dauka, zona. Ona. Txitxirioak ez dauzkate, baina orain ekarriko ditu Patri. Erorin zait. Ontxe, txitxirioen kontua da, esan dugu, aukera barazki jaliendako bai gaur aukiko ginula, eta kasunetan txitxirio joango di, baina oso espeziatuak, tomatiakin, eta, bueno, berakatze bai, berakatza tartian bai badau desente, zaporia emoteko bakarrik izango da, gero kenduko ditugu, eta holatxe, orekatzeko pikante puntua, lau pipermin dauz hemen.
Baina txikiak, diskutatzen dienak hoiek, Gero Horrek gero kontatuko, aritxo kenduko batekin ditugu. lotuta erin bidarri, Patri. Bueno, horrek ingo ditugu, baina orekatzeko ingo bai jogur saltza bat oso goxua. Vale, eta hau nola doa dana? Holaxe. Zartagin baten berakatza, jengibria, tomatia, piperminak, tomatia berriz, espeziak, azukria, oliba olisua eta gatza nahaziko eta dana frijituko. Eta bitartean jogurra, menda, martorri salimazukua eta berakatza tal bat irabiatuko ditugu edo birrindu eta txitxiroak saltza horrekin zerbitzatuko ditugu. Beraz, bueno, berakatzak hemen ditugu. Horre zuritu gabe, ez? Bai, Bakarrik da, olioa hori gero zapara. saltza iteko, Vale. baina bai da olixua izapori emoteko, piperminakin ondo. batera, Vale. beraz olixo dexente erabiliko. Vale, eta hau norbaiten nahi izan ezkeo labean itea ere, Labian ez? itxeko, berez tandori erara, Bai? izango ziren laban, Vale. bueno, tandori hitza dator, azkenean espeziak erabiliko ditugu, Bai? baina bebai tandori hitza laba da. Ontzia da, ez? Labia, Hori da. ez? Vale. Horregatik labian saltzen dira, igual hau aukeria bebai izango zen aluminioko paperakin estali, eta hor, kosinatzen utzi Vale. denbora luzez, baina, Vale. bueno, guk gaur azkar aldera ingo, Vale. baina Eta aukeria txitxirioak da, horiek egosita du. bai, egositxa. Vale, hori Bueno, bestela, hemen frigitzen baitu honek. Baina, bueno, jenteak ikusi ju hor da. Zigor, bueno, Javier. apresiatzen zaitu eta zure aginak bebai apresiatzen ditut, A ver, disimulatu dugu, esango, zego, zua, enpaste pare bat, gaina, bueno, gure, ez, dentista posik, gustora, eta danak irabazten dugu, Hori da. Patri. Hau, problemai. Bueno, hau, zuritzen joango naiz, gero saltzarako erabiliko duguna, Vale. eta gero espeziak, ze espeziak arra ditut, kuminoa eta kurria. Oso, no? Azkenean kurria bada zehose, indiakoa, ze gehiago ekarri dut, jengibrea, eta gero, tomate kontzentratua enaukan, eta ketchupa ekarri dut. Delitua? Ez dakit, galdetu horre bestaldean dauden induei, nik ez dakit, indiako jendeak. Bueno, asko, bakitzuzuk kolonia britanikoa izan zira, eta, Bai, bueno, bai. erosuma batuan gastronomia, bueno, oso na ez da, beraz, ketxupa segur, eramango zabiela. Baina, nik uste dut eramango zutela, gehiago hartu dute erresuma batukoak indiatik, indiarre bai. beraien gandi baina, Baina, ara ia da, seguru. ketxupa asko erabiltzen da, Holan, hango sukaldaritzan. Oso ondo, bueno, hemen, lehen guk kumino erabili dugu, eta Bai. orain Patrik kumino erabiliko du. Berriz. Eta ez da kasualitatea, azkenean, bueno, gaur egun espeziak gehiago identifikatzen ditugu zapore batekin eta zerbait ontzeko erabiltzen du, baina garai batean, baziren hori bazan zaporea, baina baita ere on egiten zigulako. Eta kuminoaren gainera, alde positiboenetako bada, digestion laguntzen digulako. Digestiorako oso ona da eta oso ohikoa da, olako txitxirioi askotan botatik guk, Euskal Herrian agian ez daukago ohiturai, baina hemendik kanpo bai botatzen dio jendeak. Eta tripakiekin barreina, hau berez, bueno, ikusi duzu, bala, esaten dugun, plater bat, potentea. Bai, pixutxua. Bai, pixutxua. Eta kuminoak, beti digestioan lagunduko digunez, bueno, zaporea emateaz gain, lagunduko digu gero digestio egiten. Bai, jendeak lidizei eta botatzotze Bai. kuminoa. Pilo bat, holan, eltzekariei, hori gehien bat, haizeak eta asko izaten baituzue, baina eltzekari salea morratuak baldin bazarete, nik hor bai gomendatzen dizuet, kuminoa erabiltzeko. Pixka batek nabaritzen da, eta horrek, haizeak eta ekiten lagunduko dizue, eta horrekin, gaina, eta zaporea, ni banaiz egia esan, kumino salea banaiz, lehen etxean enuen izaten, baina, etxean hasi ginenetik egiten hau nola da, humusa. Humusa. Beti, ez da faltatzen. Guk etxean egia esan, haizeak izaten ditugu, behar direnak, horrela da, gehiago gaina hurrengo egunean. Zeuze naturala. Gauza naturala, eta gure semeaek eta ikasi dute, hurrengo egunean, bereiek txistea aita moduan iten dute. Juten dia lagunen gana, txamarrakin hola, eta tira, bendi, katuen umie, katakumie. Segur ez, holako aitxa batekin eserronik ezin da atera, ez? Ona, ero, ez dakit, xelebre batzu di, eta hori ikasi dute. Lengunean kontauztan, ia ze pentsatzen gatzun, zuri puskera gustatzen gatzun honetan. Gustavo. Gustavo. Bote inbidia, Ez, baina horrei buruz berba da gustatzen gatzu. Ne kuadriako bat, hasi da mutil batekin urteten. Eta lehenengo zitan? Ez, 3 hilabetetan. 3 hilabete iraun ditu? 3 hilabete iraun ditu. Konfiantza, ekoin arte. Eta esatza, tira hemendik. Hori izotzan. Hori izotzan, eta orduan traumatizatuta geratu da, bera. Neskia, eta baina norekin nabilataraten. Ez, baina eske horrekin eskondu behar du.
hori da bere bizitzako gizona. Konfiantza hori dagoen tokian, bitu politikarian normalen ez ditu maite. Baina etortzen zai bat eta esate, tira hemendik, esate, ostra, zuri emango izu posta. Osa, ondo jatorra, tipo, esate, horrekin dago konfiantza, nire bikoteakin, eskapatu intzitzai dela, horreneko eta, uips! Eta, bera, deskojonatzen hasi zen, esaten, bueno, parre indu. Ez dago gaizki, dana ondo. Claro, beste batek esango son, sí, señori. Sí, zingo da, esto zuen zunala. Useinu gure bazu, ez dakit, bueno. Nien agurren galde. Hori da, ordan ez da bota behar. Eta atzamarrana bez? Atzamarrana ez, oza, ies itxemanatzu bai, baina atzamarrana itxia ja. Bueno, a ver, mutil, egongo da txorien egusten. Hori ez da egon ondo. Parkamen eskatu jozu bikoteari. Hori da. Txiste txar bat izan zara, lagun batek botazioa, telebistan ikusi zeniola, ez dakizu kaldaritza programa batean norbaiti hori egiten, eta autu zitzaizula momentu batean, ideia ona, baina ez da izan. Parkatu eskatu, belauniko jarri bera aurrean, eta parkamen eskatu. Hori da. Jazta, konpondu dut. Bai, konpondu dut. Eskerrik asko. Ebentxe euskau, txitxiriak, tomatea, bota itxugu espeziak, eta olixo hortan gogoratzen dugu, bota gogola, pipermina, eta... Vale. Eta berezuk hemen tomate konzentratua, baina, bueno, gozo ikutu batek be. Bai, azkenean ketchupak bada tomatia, ospina eta azukrea. Azukre gehiago normalen tomate bati botatzen diguna, baina ze tomateai, jendeak asko botatzen dio tomatea, azukrea botatzen zaio beti. Beti, batzutan, batzu botatzen diote bestatzuk ez. Baina ketchupak gehiago gehi ospina. Hori da. Berez, honetan, ondo joango zan. Vale. Eta falta zaizu, jengibrea... Azukria ez dutza botako. Vale, ez, ketxupa bauka. Baukala. Jengibrea bakarrik ez. Da. Zera bakarrik. Eta ontxe, jengibrea purtxe bade bai. Jengibrea aldoguna dain, gero birrindu, edo lan zati txikitotan jarri. Eta horrek bez zaporea emango dio azkenean, ez? Hori da. Vale. Beraz, ondo etorriko jaku. Eta, ja bakarrik saltza falta jaku. Bueno, bani, Patri... Bakizu zientzilariak daudela, bueno, ikerketak egiteko eta hori. Bai. Eta Pensilvaniako Unibertsitateko ikertzaileek Alesek daukenai izena jarri diote. Eta ze dauka Alesek? Janariaren zarata ditu diote. Janariaren zarata zerra, buruan beste zer ez daukasunean. Janaria besterik ez, pentsatzea janari kontuetan, osagaietan. Hori bada gure kulturan, barne. Gozaltzen zeuzinen da ze bazkalduko da, bazkaltzen zeuzinen da ze afalduko. Ez? Hori ez da garizena bakarrik, hori nik uste euskaldun da nona dara. Baina minuturo. Bueno, a ver, datu bat atara digute. Pertsona normalek ez hauek, ez janarien zarata sentitzen dutena, antza, bueno, gaizki pasatzen gomen dutela, ze pasatzen dira janari denda baten horretik, eta ja, janaria, eta hori erostea eta janin beharra, eta ez da izer. Kontua da, pertsona normalek akotxa artean egunerokotasunen guk, 200 eta 250 bitarte ideia izaten ditugula egunero janari kontuetan. 250? Bai, 200 eta 250 bitarte izaten ditugula, pentsatzen, gozal, ez, baina jaikitenaz, kafesnea berotu behar dut, ero, kafea lehenengo, gero esne hartuko dut, horre pentsamentua dira. Bai, janari bat dauela barne. Bai, janari kontuetan hori da hartu, eta oin gaur zerealak, ero ogito ostada jango ditut, ero guakamolea jango dut. Bueno, beste janari pentsamendu bat. Saltza. Saltza hau aldo zuen, beste plater batzu bebai eitxeko, espeziatua danean, egisa da, oreka emate dutzala, ze oso freskua da, azkenian, freskotasuna emototza, jogurrak, lima sukuak bebai. Limak badauka puntu hori. Berakatza sartuko zau. Horre freskotasuna ematen duela, berakatza pilo bat. Bai. Mendak eta martorreixa. Horrek emango geixau. Gero, ezakit, erritxik pasatzen zarela, dauntxe rotondoatan, asak, dauz? Dekorazio bezala. Ja, nik saltzarekin. Bai. Janari pentsamendura bota. A ber, danekin da, baina nahi dut esan, Baskariko kontu, bueno, erosketak inbarritxu dela. Lanera noala, lanean nagoela, kafetxo bat nahi dut, ero ze ondo jango nuke oin, pastatxo bat, eta hemen galleta dauzkan bakarra Alberto da, eta kokoskoa galleta dauzka, besterik ez dauzka. Ez dakit, baina, alambe, 200 pentsamendu, egunero, asko di, eta horrela izango da, nahi dut esan, norbaitek hori atera duen momentutik, horrelako zerbait dagoelako da. Ni, hemen, kozinatzen zaudala,
txitxirioa oliotan frigitzen, txantxa begira sartzen zaizunean, pentsamendua daukazu, txitxirioekiko janarian pentsatzen ari zara. Zate du, segatik niri, eta ez patriri, ero urko hori bestaldean dagoela. Hemendik ez alda olako parabola on bat egina, behitu, altura emango, nahi dut esan, tanta batek hemen olioan asalto egiten badu. Parabola niko handia eman barko zion, altura hartu beharkoek, ze urko nik urruti dago, baina igual iritsiko zan, Alberto hori ez, Alberto Betaurreko dauzkata ez zion kalterik. Bueno, saltza, Vale. prest. Honek prest, Hau bakarrik, zerbitzatu behar duzu, Patri? nik uste plater sakon baten, Vale. lehen bazaukagun bat, beti holan exotikoa deitzen satzagula, igual, Bai, baina hor beralde hortan geratuko da, eta zarat asko atarako. Vale, ba, tarteatzeko. hori, beltzan. Beltzan, ez, gaina koloreagatik eta politia. nik uste Nik baietz. Hemen? Ondo geratuko dela, Bai. hala ba. Eta hola xe, Hauek, ikusten dut, gaur ekarri dituzun, txitxirio horiek daiela, nola di hau Asturiaseko bakeiroak, rebelde samarrak direla ikusi dut, bakeiroak. salto itzen dabe, eta... Bai. Gustatzen aki hor guri edasotzia. Vale. Ia, eta hemen, saltza putxo bat. Horan. Gainetik. Hemen Zeu, jarriko. Hau Zer koiara, nahi zozu? Patri? Bai. Eltzekariak gure etxean koiarak jaten die beti. Bai, bueno, zerrexakin be bai. Zer nahi zu, martorrixa edo menda holan ostotxo bat dekorazio bezala? Ba, berdin zet. Berdin jatzu. Politxagoa igual mendan burua segun zelako dan. Vale, Politxan bat badukazu, baina Bueno. zu duzi. Ez da, politxa ba... Zapore aldetik martorria gehiago gustatuko litzaidak, ahora eraman. Zigori, ata dut menda, jazta. Hala. A ber, nire 250 pentsamenduen artean, hor hemen egon naiz beste bi sartzen. Bueno, hementxe gure txitxirioak tandorirara. Ia ba. Zerako kurriak eta saltza geixa bakiko bazauen, hemen arroza putxo batekin, edo olako oinarri batekin, ja ba, haukatzu, ba, Nik hau askari osoa. horrela hona dugu itxura bat. No egiten duzu Instagramen? Baina, garrantzitsua eskua hola mobitzan, Niko ez du Zuk, baina afriki pila bate bai. Oso ona. Ez brendan, oso ona. Kosua. Eta gero, Instagramen nik itxen etxean dabena egin da, balot. Instagramen itxen dabena da, exageratu asko, eta da, sekula probaten, onena, onena! Hombre, honenak nik egin etxean, baina bezala oso ona dugu. Bigarren onenak orduan, ale? Launok, Bihar bihar arte. eguaztena, errezeta tradizionalen eguna, eta... Ni legatz kontuekin, baina, bueno, ez kontu, bihar, torri, Agur. Agur?